Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur maiatzak 10 ostirala bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Sugoi Etxarri izango dugu Euskal Herrian euskarazetik datorrena. Eta duela 2 aste, arrotze astea ospatu zuten eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Adriana Urmeneta izango dugu Sortzen elkartetik datorrena. Maiatzaren 18an Antsoainen aurtengo Euskara Antzokira ekimena ospatuko da eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1760ean, Espainiarrenak ziren lurraldeetan gaztelania ez beste hizkuntza guztiak desagertarazteko agindu zuen Karlos Hirugarrena Borboikoak. Urte batzuk geroago, 1862an, Victoria Woodhull Amerikako Estatu Batuetako presidente izateko aurkeztu zen. Hori egiten zuen lehen emakumea izan da. Egun berean baina 1963an Fronte Polisarioa sortu zuten, Sahararen nazio askapenerako mugimendua. Eta bukatzeko 1981an Almeria kasua gertatu zen. Guardia Zibilak 3 gazte espainiar torturatu eta hil zituen, etakoak zirelakoan. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Larunbatean, alde batetik Iturramako Zibiboxean 11etatik ordu batak arte, ispilu apainduak sormen lantegiak familiartean. Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko ditugu irudimena akuiatzeko eta gure alderik sortzaileena indartzeko. 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da. Heldu batek lagunduta joan beharko dira. Beste alde batetik, Juslarrotxako Zibiboxean 11etatik ordu batak arte joko txukun lantegi jolasa egongo da. Utxun txalaparta taldearen eskutik. Modu ludiko batean, txalapartaren oinarrizko arauetara gerturatzen saiatuko gara lantegi honetan. Ohiko kolpeak eta aur eguneko txalapartaren inguruko hainbat ezagutza. 5 eta 10 urte bitartekoentzat. Gainera, Sanduzelaiko Zibiboxean, arratsaldeko 6etatik 7ak arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan, munduari itzulia 80 egunetan izeneko objektu eta txontxongilo antzerkia egongo da. Paseparto urtek milaka lan izan ditu bere bizitzan zehar. Zaldizkoa, trapezista, zirku batean suhitzaile, inurri domatzaile, gaur egun garbitzaile lanetan dabil, baina edozein aukera aprobetxatzen du bere bidaietako pasadizoak kontatzeko. Phileas Foggekin batera 80 egunetan munduari itzulia emandako ura barne. Igandean, alde batetik, Julia Fernandez Zabaletaren pastorala egongo da San Francisco Eskola Publikoan. Julia Fernandez Zabaleta pastorala sortu du Zaldiko Maldikok eta 2 egunetan taularatuko dute San Francisco Eskolan. Pasaden maiatzaren 4ean arratsaldeko 5etan eta maiatzaren 12an goizeko 11etan. Beste alde batetik, Sanduzelaiko Zibiboxean, goizeko 12etatik ordu batak eta erdi arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan Euskal mitologiako pertsonaiak izeneko antzerki espresioko tailerra antolatu dute. Jolasaren eta gorputz adierazpenaren bidez, Euskal mitologiako hainbat pertsonaia eta haien gainerako elezaharrak ezagutuko ditugu. Haietan eraldatuko gara eta imaginatuko dugu nola ibiliko edo mintzatuko ote ziren. Halaber, antzerki jolasen bidez, haien istorioak antzeztu eta berriak ere asmatuko ditugu. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Iruñeak 30 milioi galdu ditu UPNek 2021ean katastroko balioak ez eguneratzeagatik.
Erregionalistek duela 3 urte prest zegoen txosten teknikoa kajoien gorde zuten. Etxebizitzen merkatu balioa 127 igo da aldi horretan. Argazki nagusian, Plaza de la Cruz BHIko ikasleek laborategian lan egiten duten hormigoirik gogorrena lortzeko. Titularrean hormigoiaren erronka. 40 ikastetxeetako ikasleek arkitektura teknikoa ezagutzen dute. Erdiko berrian, ogasunaren kalkuluen arabera, UAGN eta UKANen proposamenen fiskalak nekazarien 87%, PFZ ez ordaintzea eraginko luke. Goi eskuineko berrian, Espainiak estatu palestinarra aitortuko du beste herrialde batzuekin batera. Beheko eskuineko berrietan, alde batetik, kanabisaren konsumoa 14,8 urterekin hasten da Nafarroan. Beste alde batetik, itxaron zerrendak apur bat jeitsi dira, eta 67.000 gaixo daude gutxi gora bera. Jarraian, BBVak etxaitasunezko EEP bat jaurti du, Sabadell urtea amaitu baino lehen xurgatzeko. Hori koloreko berrietan, batetik, Andrea Jaurrietaren hitzetan, Nina film borrokalaria da, baina ez panfletarioa. Bestetik, Blanchet Donostia saria jaso du. Amaitzeko Alaitz Institutuko musikala. Diario de Navarraren titular nagusian, gizakia helburu kanabisak Nafarroako nerabeentzat duen arriskuaz ohartarazten du. Osasun mentaleko kaltearen eta asteko adina 14,8an dagoelaren berri ematen du. Argazki nagusian, Plaza de la Cruz BHIko ikasleak eta Inigo Zia irakaslea atzo hormigoia egiten. Titularrean, arkitektok teknikoak bilatzen dira. Goi eskuineko berrian, BBVak Sabadellen aurkako EEP bat kaleratu du, bat egiteari uko egin ostean. Ezkerreko berrietan, alde batetik, ministerioak HTaren ibilbidea zehaztu du Iruin herrian. Beste alde batetik, pedagogo eta filosofoa den Gregorio Luriren hitzetan, hezkuntza eztabaida politikotik atera behar da. Goiko berrietan, batetik, Andrea Jaurrieta eta Nina bere film berria. Bestetik, Movistar garaile atera da giroan Pelayorekin. Bukatzeko, Álvaro Gaston erretiratu eginda, anaitan 24 urte eman ondoren. Gara egunkariaren titular nagusian, Erkeko Laura Bigraren hitzetan, independentzia betiko nahi dugu, eta horrek beste erritmo batzuk eskatzen ditu. Igandekoak hauteskunde konplexuak dira Erkentzat. Carles Puigdemonten eta Pedro Sánchezen protagonismoak oztopatu egin du haien kudeaketaren ontasunean eta subiranotasunean aldeko estrategiaren emaitzetan oinarritu nahi zuen kanpaina. Argazki nagusian, Rafaheko argazki bat daukagu. Titularrean, laguntza erretiratzeko mehatxua egia ote den frogatzera behartuko du Israelek Biden. Erdiko berrietan, batetik, diru sarrerak bermatzeko errentaren hartzaileen 70% Europako estatuetakoak dira. Bestetik, Agustin Goikoetxearen analisia daukagu, autodefentsa feminista indarkeria matxista detektatzeko. Goiko berrian, erosteko eskaintza oldarkorra egin dio BBVak Sabadelli. Eskuineko berrietan, alde batetik, Laboral Kutxako kirol zuzendaria den Ion Lazkanoren hitzetan, helburu nagusia Sant Esteban top 10ean sartzea da. Bestetik, artefaktua atala daukagu. Honetan, Hego Afrika berriro duin izan zen eguna. Gaur bezalako egun batean, duela 30 urte Nelson Mandela Hego Afrikako presidente izendatu zutenean, urteetako prozesu bati amaiera eman zion zeremonia batean. Berriaren titular nagusian, EEPek aurrekontua ez emendatzaileak itota utzi ditu euskalgintzaren proiektuak. Euskararen erakunde publikoaren funtzioa zalantzan jarri dute Ipar Euskal Herrian hizkuntza sustatzeko lan egiten duten erakundeek. Eragileek salatu dute hizkuntza politika beren bizkar utzia dietela, baina baliabiderik eman gabe. Argazki nagusian, ertzain bat foam jaurtigai bat biltzen, Gasteizen.
Titularrean, irudiek ez dute argitzen Tolosan foan pilotaz zauritutako gaztea errebotez jozuela. Ezkerreko berrietan, alde batetik, eskuin mutur berria bozen jokalekuan. Beste alde batetik, tropeleko izar handiak izango ditu gaur irteeran Euskal Herriko itzuliaren 3. aldiak. Jarraian, Kate Blanchett aktore eta ekoizleak jasoko du Donostian sarietako bat, 72. zinemaldian. Bukatzeko, Donostiako erdialdea emisio gutxiko eremua izango da hurrengo urtetik aurrera. Goiko berrian, iten Kenyako korrikalarien harrobia. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Amaia Arrizabalagaren hitzetan, Europan alderdi populistei indarra kentzeko baliagarri gara. Geroa baiko hautagaia Amaia Arrizabalaga Indiak ez 3. doa zerrendan Europa Solidarioaren aldeko koalizioan. Ekainaren 9 izanen dira Europako parlamentuetarako hauteskundeak eta botoa ematera joateko deia egin du. Guk ez badugu erabakitzen, guregatik erabakiko dute eta arriskua ultraeskuinak izan dezakeen boterean dago ohartarazi du. Eskuineko berrietan alde batetik Inigo Aranbururen hitzetan, botere harremanez eta onespenaren mugez hitz egiten du Nina filmak. Andrea Jaurrieta zinemagile iruindarraren 2. film luzea zinema aretoetara iritsi da, Malagako jaialdian kritikaren saria jaso ondoren. Beste alde batetik, Sadarren jokatuko du Osasunak lehen mailara igotzeko finala. Alama taldea kanporatu ostean, igandean Espainolen aurka jokatuko du emakumezkoen futbol ligaren maila gorenera igotzeko finala. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Sugoi Etxarrirekin gaude Euskal Herrian euskarazetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Haupa, ongi. Bueno, duela ja 2 aste edo, arrotze astea egin zenuten, ezta? Baina, noiz hasi eta noiz bukatu zen, zehazki? Bai, apirilaren 22-ko 28 egin genuen, arrotze astea, eta izan zen nola gonbidapen ireki bat, Euskaldunok kolektiboki arrotzeko. Eta non egin zen, esan nahi dut, Iruña mailan, Nafarroa mailan, Euskal Herria? Euskal Herri mailan izan zen, bai. Gero toki bakoitzan egin ziren ekintza lokalak edo, baina Euskal Herri guztian. Eta, kontatu iguzu, zer da arrotze astea? Bai, lehen esaten nahi nintzen bezala, izan da gonbidapen ireki bat, nahi zuten euskaltzale guztiek, tokian toki saretzeko, eta euskaren aldeko borrokak pizteko edo piztuta daudena bultzada bat emateko eta indartzeko. Eta, horietaz aparte ere, 5 ekimen ofizial egin zen dituzten? Hori da, euskaren aldeko 5 mezu edo 5 aldarrikapen nagusi aukeratu genituen EH-ren komunitatean. Eta, azalduko ditut 5 agian, pixka gainetik. Bat izan zen ofizialtasunaren aldekoa, izan zela hemen Nafarroan egin zena. Eta hor, pixka esalatu genuen ofizialtasuna behar dugula eta ofizialtasunak ukatzeak bakentzen digula gure hizkuntzan, debekatzen digula azkenan gure hizkuntzan bizitzeko aukera, ez? Eta Euskal Herriaren eremu handienean edo, gutxienez erdian, Euskara oraindik ez da ofiziala. Gero beste ekimen batean egin genuena da Euskaldunon kontrako oldarraldi judizial hori, ez? Ari dira gero eta epai gehiago Euskararen kontra, horiek salatu eta horiek nork sortzen dituen, ze sindikatu, ze alderdik, ze komunikabidek, horiek seinalatu genituen. Gero baita ere nahi genuen maila Euskaldun bezala, ez? Gure ardura ere eta gure alduntze bat bultzatu, eta orduan Bilbon egin genuen ekimen bat ez gaitezen espaloitik jaitsi, eta hori izan zen pixkat gure jarrera hori, ez, euskarari eusteko eta euskaldun izatea zarrotzeko, eta bide batez baita eskatu genuen Bilboko euskararen ordenantza onartzea. Gero hezkuntza euskaldunaren aldeko ekimen bat egin genuen Beskoitzen, Beskoitzeko ikastola bizitzen ari den egoera
ezagutzeko eta izan zen pixkat ikasle topaketa moduko bat, ez? Hegoaldeko unibertsitateetako euskara taldeak bildu genituen bertan, eta azterketak euskaraz mugimendua baita ere, eta hori izan zen oso ekimen polita. Eta azkena izan zen independentziaren aldeko ekimen bat Baigorrin egin genuena, ze pentsatzen dugu euskarak aurrera egiteko eta bultzada hori behar duguna emateko beharko dugula independentzia lortu. Eta, arrotu terminoa erabiltzen duzue, eta hori zergatik? Beharrezkoa ikusten duzu arrotze prozesu hori edo? Bai, azkenan, edozein zapalkuntzetan bezala ez, beti sartzen dizkigute konplejuak ez, emakume bezala, pertsona razializatuei eta euskaldunoi baita ere, alde batetik kanpotik sartu dizkigute konplexuak ez, beti lotu izan da, historiaren momentu bakoitzan gauza negatibo ezberdinekin ez, euskara bakarri dela baserri munduko zerbait ez, paletoena edo, eta gero baita ere lotu da terrorismoarekin, eta pixkat leku bakoitzan eta momentu bakoitzan jarri zaio konotazio negatibo bat, eta horrek denboran zehar sortu duena da konpleju bat, euskaldunok barneratu duguna, eta horiek dira pixkat kanpotik ezarri dizkiguten konplejuak edo, eta gero, eta oraindik bizitu ditugunak, eta bizitzen ditugunak. Eta bestalde batetik gure artean ere, batua edo euskalkia, euskaldun zahar edo euskaldun berri, baita ere sortzen dira hor, gure arteko jerarkiak edo, eta horre sortzitu baita ere konplejoak. Orduan, guk esaten dugu euskara guztiak direla onak, baina gure hizkuntza euskara dela, arrotu behar garela hortaz, eta arrotzeko ikusten dugu beharrezkoa dela ez alduntze individual bat, baizik eta alduntze kolektibo bat, komunitate bezala, elkartu behar garela, batu behar garela, eta aldundu behar garela, eta indartu behar garela, eta hortiz joan pixkat. Batasun kontzeptu bat bezala ez? Bai, batu, sartzen dizkiguten ideia guzti horiek, horiei aurre egiteko. Eta baita ere, materialki edo egunerokoan euskaraz bizi ezin dugun espazio horiek irabazteko edo. Eta horretik egin izan da arrotze astea? Ez, hau izan da lehenengoa. Lehenagotik egiten zirela ezabaketa asteak eta pixkat hortik etorri zen ideia ez, garai baten egiten ziren ezabaketa egunak eta asteak. Eta hor, kale izendegia edo kaleko hizkuntza paisaia horrera egiten zen ez, erdera hutsez zeuden kartela moztuz edo ezabatuz eta oraindik asko dago egiteko kale paisaian ere, baina egia da beste gauza batzuen artean horri esker, borroka horiei esker, aldatu dela kale paisaia orain euskaldunagoa da, oraindik urrun gaude behar dugun kaleko hizkuntza paisaietik, baina uste ginen hortaz aparte beste borroka batzuk pizteko eta beste ekimen mota batzuk egiteko aukera bertzela. Eta zeintzuk dira dauden helburuak edo? Dauden, markatu? Helburuak. Helburuak? Edo arazoak. Bai, azkenan toki bakoitzan oso ezberdina dira, ez? Baztanbortziri eskualdean adibidez, beraiek identifikatu dute kirol eskaintza adibidez, askotan nahiko, ia mundu guztia euskalduna izan bertan, askotan entrenatzaile erdaldunak dauzkatela, edo ikasleetako bat, edo jogara joaten den netako bat bakarrik erdalduna izan da, ia guztia erderaz egiten dela, edo orduan joera hori detektatu dute, eta egin dute kanpaina bat horri aurre egiteko. Baina, karo, tuteran, ekimena da guztiz desberdina, eta antolatu zuten olako hitzaldi bat, edo olako topaketa moduko bat, euskaldunon artean biltzeko, hitz egiteko, zer behar dugu, eta jasaten ditugun erasoei, nola aurrera egingo diegu, ez? Pixkat, leku bakoitzean, helburu edo espazio desberdin bat irabazi nahi izan da, ez? Eta, nork parte hartu dezake honetan?
honen bultzatzailea izan da Euskal Herrian euskaraz, ez? Eta Euskal Herrian euskarazen militanteek eragin dugu gehien edo barrutik hori tokian toki zabaltzeko eta baina gero leku ezberdinetan parte hartu dute euskaltzale desberdinek, batzuk talde euskaltzaleetan dabiltzanak, baina beste batzuk beste eragile batzuetan, gazte mugimenduetan edo inkluso antolatuta ez dauden euskaltzaleak honekin motibatu direnak eta parte hartu dutenak. Eta gero eta jende gehiago euskeraz dakiela, baina gero eta jende gutxiago erabiltzen duela esango zenuke? Ez, eta hori da pixkat dagoen uste bat, ez? Eta azkeneko urteetan pentsatu dena, ez? Ezagutza badoa goraka, gero eta jende gehiago ikasten du euskara, eta ez dugu erabiltzen, ez? Eta parte batean egia da, gero eta jende gehiagok daki euskara, baina proportzioan zailagoa da. Baina jakintza horren barruan gauza asko daude, ez? Alde batetik ezagutza maila. Geroz eta jende gehiago daki, baina geroz eta jende gutxiago dago hobekien euskaraz moldatzen dena, ez? Ona da geroz eta jende gehiago jakitea, baina ereduak adibidez ez du lortzen edo geroz eta zailtasun gehiago ditu ikasle horiek behar bezala euskalduntzeko eta horrek ekartzen duena da euskara maila bajuago bat eta globalizazioak ere ekartzen digun guztia, ez? Pantailak, referente gero eta gehiago erdaldunak eta horrek ekartzen duena da egunerokotasunean praktikatzeko aukera gutxiago entzuten dugula euskara eta orduan ezagutza maila handitzen ari da, absolutoan bai, baina gero ikusten badugu horren barruan, ez, euskaldun horien barruan, hizkuntza maila importantea da, ez, gaitasun maila. Eta gero beste gauza bat da baita ere, lehen euskaldunak zirela, biltzen zirela oso leku konkretuetan, ez, herri euskaldunenetan, eta herri horiek funtzionatzen zuten ia 100% euskaraz, eta gero hortik kanpo ia ez zen egiten euskararik, ez? Eta, orain egin dena herri horiek, ez? Euskaldunak ziren herri horiek hasi dira erdalduntzen, edo hasi dira erdera gehiago jasotzen eta erabiltzen. Eta beste eremuetan euskaldun gehiago daude, baina ez daude nahikoa euskaldun espazio seguroak izateko euskaraz bizitzeko, ez? Ni Iruñetik ateratzen baldin banaiz kaletik, ez dakit parekoak euskaraz jakingo duen edo ez, seguraski ez. Edukazio kontua. Bai, edukazioak komila artean, ez? Bai. Eta horrek badu asko ikusteko baita ere konplejuekin, ze ni euskalduna baldin banaiz eta Euskal Herrian baldin banago, normalen alitzateke kaletik joatea eta euskaraz bizi ahal izatea. Baina, dago gure kontrako diskurtso guzti hori eta horren parte da edukazio txarrekoa dela, ez? Euskaraz egitea erdaldun bati. Eta beharko diogu buelta baita ere, edukazio txarrekoa da nik nire hizkuntza aldatu behar izatea zuk ez dakizulako euskara, ez? Bertako hizkuntza. Eta nola egin dezakegu gauza guzti hauei aurre edo? Bai, gure ustez gauza hauei aurre egiteko bidea da antolatzea, saretuta egotea, eta kolektiboki espazioak irabaztea. Tokiko borrokak piztu behar ditugu, gure dauzan, zer ezin dugu egin euskeraz. Guazen elkarrekin eragitera. Berdin du, daukagu pila bat irabazteko orduan, borrokak egiten direnean eta gauzak egiten direnean, badakigu emaitza bat dutela. Ez da kasualitatea, euskara ez balitz borroka guzti hau egin, hilda ongo litzateke edo desagertzeko zorian, eta lortu dugu desagerpen prozesuari buelta ematea eta bizi berritze prozesu bat martxan jartzea. Orduan, gure ustez bidea da antolatzea, mugitzea, aktibatzea eta eragitea toki ezberdinetan. Eta gero maila nazionalean baita ere behar dugu antolatu, beste eragile batzuekin baita ere saretu, beste mugimendu batzuekin, euskararen bueltan ez dabiltzanak, eta beraiekin baita ere, beraien gandik ikasi, guk guretik eman, eta horrela pixkat indarrak batu. Eta banaka zer egin dezakegu?
Norbanako bezala? Bai. Ba, bueno, norbanako bezala ere aldugu eragin gure egunerokoan, ez? Gure jarrera importantea da, lehen esaten ginuna, espaloitik ez jeisteko jarrera hori hartzen baldin badugu, ez? Jo, goazen, erabakitzera, hartuko dut erabakia, nire bizitzan, eremu hau euskalduntzeko, ez? Familian, kuadrillan, dendetara joaten naizenean, egingo dut lehenengo hitza euskaraz. Bakoitzak hartu hitzak erabaki pila bat horren alde egiten aldutenak. Eta nik uste dut baita ere aldatu behar dugula txipa eta ulertzeari utzi behar diogula euskara bakarrik tresna bezala, ez? Tresna soil bezala, edo altxor bezala. Bada tresna bat komunikatzeko, bada altxor bat, baina bada baita ere guri leku bat ematen diguna eta izaera bat ematen diguna, ez, munduan, eta hortik ulertu behar dugula euskara. Euskaren egoera da gure egoera baita ere, ez? Eta kontzientzia hori hartzen badugu baita ere, pixkat, igual aldatu dezakegu gure eguneroko jarrera hori. Bai, igual altxor izaera hori dauka galtzeko zorian egon delako, ez? Ze igual normaltasunez hitz egingo bagenu, ez luke altxor izaera hori. Bai, eta egia da, urte pila bat ditu, oso berezia da, ez, munduan kasua, hainbeste urtez iraunduelako eta hainbeste urtetan zehar nahiz da, historikoki 1000 kontu pasatu diren, jarraitu dela bizirik eta hori bada altxor bat. Eta gaur egun ere gertatzen ari dena, bada gauza oso berezi bat, ez? Dela, hizkuntzak bi astetik behin hizkuntza bat hiltzen den momentuan, ez? Eta sistema honek hiltzen ditu hizkuntzak, eta momentuz ari gara aurrera ateratzen. Baina hori, nahi dugu askoz gehiago, ez? Eta nahi dugu izatea hizkuntza funtzional bat, eguneroko bizitzan gauza guztiak hizkuntza hortan egingo ditugunak, eta hori. Eta ze sentsaziorekin geratu zineten, arrotze hastea eta gero? Oso positiboa. Lehenengo froga zen edo lehenengo aldia, jendeak eskertu du, jende askok esan du, jo, ez ongi, hau egin duzuela, behar zen, hori euskalgintza badago momentu batean, non falta zitzaion parte hau, ez, kaleko euskalgintza hau, hori euskalgintza aktivistagoa edo pixkat borrokalariagoa edo kalekoagoa, eta hori eskertu da, eta uste dut helburuak bete ditugula, sare asko sortu ditugula toki ezberdinetan euskaren alde, euskaltzaleak diren jendearekin eta euskaren alde eragiteko prest daudenekin. Eta hori ideia da, sare horiei jarraipena ematea eta indartza euskaren aldeko borrokak. Eta parte hartze handia izan zuten? Bai, hori pozik gaude parte hartzearekin, bai. Eta konklusioak atera dituzue? Bueno, bai, luzatuko ginateke pixkat atera ditugun ikaskuntzekin, baina, bueno, esango ginuke, alde batetik kostatzen dela, ez? Maila oso individualizatuta, oso sakabanatuta gauden momentu honetan, saretzea, elkartzea eta eragitea, ez, kostatzen da. Berez kulturalki sartuta dugulako oso barruan individualismoa, bizimodu mota bat. Baina, bueno, eragiten bada eta eragiten baldin bada, lortu daitekela eta lortu dugula neurri batean aktibatzea jende bat eta martxan jartzea borroka ezberdinak. Zegoen, esaldi bat edo esaten zenutela, kalea berreskuratzearena zela. Eta, bueno, hau diozuenean zer esan nahi du? Bai, pixkat lehen esaten nuenaren hildotik, egia da, azken aldian ez, asko lotu dugula edo lotu dutela euskara eskolarekin, instituzioekin, antolatzen direnez, udaletatik edo antolatzen diren gauzeekin, eta hori izan da, azkenan, pentsatu da pixkat, inkluso ez, euskara izan dela inposatutako hizkuntza ez, batzuk, ikasle batzuk edo gazte batzuk bizitzen dute hortik ez, eta orduan nahi genuen horri buelta eman, eta nahi genuen
beste ikuspegi bat eman, eta esan, jo, ez, eske hori lortu baldin bada, lortu da kalean egin delako borroka asko, eta orduan behar dugula euskarari eman espazio guztiak, ez bakarrik eskola, udalak antolatzen dituen egin, behar dugula kalea, eta kaleak ere euskara behar duela, ez? Eta pixkat lotu dugu hori, kalea euskara gu, eta orduan nahi genuen pixkat hori transmititu, eta baita ere euskara ez dela izan behar perfektua, ez dela izan behar formala, badagoela kaleko euskara bat, sortu behar dugula kaleko euskara, kaleko euskara dagoen tokietan erabili behar dela, eta ez dagoen tokietan sortu behar dugula, eta hori da pixkat, ez dugula izan beharrik ez da ere euskaltzaindia, eta erabili behar dugula, ez, importanteena dela hori erabiltzea eta arrotzea. Eta ja bukatzeko azkeneko galdera horrela oso irekia, baina zer da zuretzako euskara? Pixkat lehen esan dudana, ez? Bada altxor bat, bada jaso dugun altxor bat, baina bada baita ere komunikatzeko tresna bat, funtzionala izan behar duena eta gure beharretara sortu behar duguna. Bada baita ere munduan leku bat ematen digun hizkuntza, ez? Eta identifikatzen gaituena munduan. Baina baita ere niretzako da, guzti horietaz aparte, gauzak aldatu nahi ditugun artean, komunitatea sortzeko tresna bat. Hau da, azpitik komunitatea sortzeko gauzak aldatzeko. Pixkat hori izango nuke. Bale, zu goi mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta arrotzea astea aurkezteagatik. Eskerrik asko zuei. Ondo segi. Agur. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, uda giroa izango dugu. Goi-hodei fin batzuk agertuko diren arren, eguzkiari leku dexente utziko diote. Haizea hego ekialdetik sartuko da hasieran, biziago mendi inguruetan eta arratsaldean ipar ekialdetik finkatuko da. Temperatura maksimoek gora egingo dute eta barnealdean bero egingo du arratsaldearen hasieran. Beroenak 26-28 grado ingurukoak izango dira. Kostaldean freskoago, 22 gradura igoko da. Larunbatean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira goizean, eta arratsaldean ezegonkortasuna areagotuko da. Egunaren lehen partean giro eguzkitsua nagusituko da eta hego ukituko haizearekin tenperatura atsegina eta epela izango da. Arratsaldetik aurrera bero hodeiak garatuko dira eta zaparradak botako ditu. Zenbait tokitan trumoitsuak izan daitezke. Arratsaldean haizeak ipar-mendebaldera egingo du Kantauri isurialdean eta freskatzen hasiko da. Igandean giro motelagoa eta freskoagoa izango dugu. Ipar-mendebaldeko haizearekin hodeiak ugarituko dira eta baliteke eguerditik aurrera zaparrada batzuk botatzea, bereziki barnealdean eta mendi inguruetan. Temperaturak behera egingo du eta balio altuenak 19-22 gradukoak izango dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara oraingoan Adriana Urmenetarekin gaude Sortzenetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Maiatzaren 18-rako Euskara Antzokira ekimena antolatu duzu, ezta? Bai, hori da urtero bezala, badugu hor zita. Eta horrekin sartu baino lehen, azaldu iguzu pixkat zer da sortzen, noiz sortu zen, zergatik? Bale, sortzen elkartea da Euskal Eskola Publiko Berriaren aldeko elkartea. Euskarazko kalitatezko hezkuntza publikoa defendatzen du. Gero bestetik Nafarroako Dereduko guraso elkarteen ordezkaria gara hezkuntza mailan,
Eta ere bai, berez euskalgintzako eragile bat gara, euskararen normalizaziorako ere bai lan egiten dugu. Iruñerriko euskalgintzan parte hartzen dugu, eta ere bai Nafarroako euskalgintzan. Hau hola resumen, baina bai, gauza asko egiten ditugu, beti euskararen alde eta hezkuntza publikoaren alde bai. Noiz sortu zen sortzen, uste dut 1981an, hasi zela pixkat bere bidea. Ego Euskal Herri osoan lan egiten zuen, sortzen ikasbatuaz izenpean. Eta gero ja pizkanaka, orain sortzen bezala, Nafarro guztian lan egiten dugu, baina bueno, Euskal Herriko eragile askorekin elkarlanean aritzen gara. Hori da, pizka bat. Eta hasi zenetik, helburuak gaur egun arte aldatu egin dira, edo helburu berdinak ditu? Nik uste dut bidea berdina dela azkenean, ez? Argi dago gauza asko hobetu direla, ez? Egoera hobetu dela, baina hala ere, nik uste dut helburua berdina dela. Gure eskola propioa eratzea, eskola hau publikoa izatea, hezkidetzan oinarrituta, kurrikulum propioarekin, auzoan txertatua, euskalduna nola ez, hori argi dago. Orduan horretan dihardugu, hala ere, bai. Eta Euskara Antzokira ekimena zer da? Euskara Antzokira sortzenek urtero ospatzen duen jaitxoa da. Orduan, Iruñerriko, Nafarroako eskolei helarazten zaie gonbidapena, eta zein da kontua. Eskola bakoitzak ikuskizun txiki bat prestatzen du, euskaraz, bere ikasleekin, eta gero aurkezten dizkigute Antxoaingo antzokian, beste batzutan beste antzokietan izan da. Aurten adibidez, Bernarte Etxeparek, Ezkabak, San Frantziskok eta Zubiriko Gloria Larraintzarrek parte hartzen dute. Baina, eskolak badoaz aldatzen urtero, ezta? Eta hori da, pixka bat Euskara Antzokiraren ideia, euskara eta artea batzea eta euskaraz gozatzea batez ere. Beraz, helburua da hori, ez? Euskara eta artea batzea, baina zergatik? Ze helburu dauka bateratzea? Bai, Euskara Antzokiko helburu nagusia beti da euskara eskolatik pixka bat urruntzea, esparru akademikotik urruntzea, aurrek ez lotzea euskara bakarrik eskolarekin, ezta? Eta aizia ere bai euskaraz bizitzea. Hau euskararen normalizaziorako oso garrantzitsua baita. Orduan hori da helburu oso nagusia. Horretarako euskarazko zirkuitoak behar ditugu sortu. Eta Euskara Antzokira zirkuito horren parte bat da. Orduan, hori, aurrek gozatzea, artea gozatzea eta beste hainbat kirola gozatzea, ez? Beste ekimen batzu ere bai euskaraz, uste dugu dela, ezinbestekoa gure hizkuntzarako. Eta ze adineko aurrei zuzendua dago? Berez, nik uste dut, egia da hezkuntzako aurrek ez dutela inoiz parte hartu, baina bai lehen hezkuntzako ikasleek, bai DBH-ko ikasleek parte hartu izan dute. Beraz, komunitate pixkat guztiari. Eta hau, emezortzian izango da, baina noiztik daramatzate hau prestatzen? Nik uste dut eskola gehienek hau da egiten dugun 5. urtea, bai? Orduan nik uste dut eskola gehienek badakitela hau gertatuko dela, maiatzen. Orduan askok badute bere kurrikulumean edo bere egutegian txertatuta. Orduan nik uste dut askok ikastute guztia. Eta, zein da aurtengo gaia? Ez dago gairik, librea da. Beti arau bakarra da euskaraz izatea, eta argi dago, beste balore batzuk ere bai ikustaraztea, baina batez ere euskaraz izatea, orduan oso librea da, ditugu bertsoak, dantzak, antzerkiak, izan dugu denetarik, baina hori da. Eta, egun honetan beste
ekintzarik edo prestatzen dira? Bai, gero, kalean beti girotxoa sortzen da, bai, baina gero beti ikuskizuna bukatzerakoan sortzen tombola burutzen dugu, bai. Baditugu hainbat laguntzaile, opari pilo bat ditugu, bai, Errigoratik, Golemeko sarrerak, Irrisarrilandeko ere bai sarrerak, gauza bizipozak, atxiporreta, mila laguntzaile, orduan hor jartzen dugu musika, sortzen tombola burutzen dugu, eta ere bai pizka bat komunitatea batzen dugu ere bai, momentu horretan, bai gurasoak, bai ikasleak, irakasleak, orduan hori da pizka bat egiten duguna. Eta, emanaldia ze ordutan izango da? Posterdietan izango da, eta gutxi gora bera ordu bat irauten du. Aurkezle bezala aurten dugu Pantxika Lamur, orduan ere bai, hor pasako dugu denbora on bat, bai, irri batzuk botako ditugu seguro. Eta edonor parte hartu dezake bertan? Diozu, sarreran, bai. Bai, ikusle moduan etor daiteke, gonbidatzen dugu mundu guztia etortzera, begu bertan egon, bara. Eta, ja bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, gehien bat, hori, konturatu behar garela, bakarrik D-ereduan, gure aurra, D-ereduan matrikulatzerakoan ez dugula bermatzen honen euskararen jakintza, bai? Ere bai, sortu behar ditugu kanpoan zirkuitoak, gurasok, ere bai, eredugarritasun bat izan behar dugu. Orduan hori euskara ez dela bakarri zerbait eskolan hor mantentzeko, bai ezik euskara hizkuntza bizi behar duen hizkuntza bat dela, eta nik uste dut hori dela oraingo erronka ere bai, zirkuito horiek egitea, aizia, bai musika, kirola, pelikulak, seriak euskaraz ere bai izatea, eta hori da, nik uste dut, hori gure oraingo erronka. Gurasoei gogoeta hori helarazten diet, ere bai, eta hori da pizka bat. Eta ez dizut galdetu, baina ze espero duzue egun honetaz? Nik uste dut hori gehien bat ondo pasatzea. Hori da helburu garrantzitsuena, eta pizkat hori askotan lan egiten dugu elkarrekin, baina ez gara buruz buru egoten, eta hori ere bai uste dugu garrantzitsua dela, komunitatea elkartzea, aurpegia jartzea, eta hori da, eta euskara kalera eramatea. Primeran, Adriana, mila esker berriro gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta, ea zer moduz joaten den festa hori. Onbidatuak zaudete ere, bai. Así que, hori, mila esker zuei, bai? Bale, ondo segi, agur. Bai, berdin, agur. Gaurkoz hau izan da dena, hurrengo astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.